Estamos ready. Haze ondo, bueltan, ¿Qué pasó? Bihazte jarraian igotzen, bihaz geundun ohituta. Beste garraian igotzen. Bai, Bai, dinot, claro. egin genuen ez lau asteko paroia, pues normalean hau ja ez da gertatzen. Claro, ni aurreko astean ez nintzen egon. Claro. Ego apostuta, Kanaresietara joan zinen. Zelan, A la isla. bai, ala hil. Oso ondo. Lagunekin, Ja. guraldi ona, Ze ondo astetxo bat kanpoan, claro. bazkaldu zu ondo, Hombre. joan zineten Melpinera, Bai, ze ondo, bazkaldu eta faldu ere bai, Bai, biak, Ez. Osea, faldu genuen, baina bazkaldu eta faldu dugu ondo. Ah, bai. Hori diot. Ze ondo, ze ondo. Bai. Bai. Daukat anekdota bat. Bota. Bai. Tenerifekoa. Expression. Ionen lagunok piztinan, eta, pues, guartean hitz egiten, pues hor, osea, geunden ez da sartuta, geunden como justo bordilloan jasarrita. Eta baten hurbildu zen tipo bat, en plan, ura hemen, como horpegi erdian erakusten. Moto laikzio. Bai, en plan, tortuga, en plan. Eta batean tipo, en plan de, barkatu, zuek uste duzue Gernika eramango dutela Euskal Herrira? Gazteleraz, euskera. Gazteleraz, evidentemente. Eta batean, en plan, wow. Nor zara? Bai. Eta, bueno, gustatuko litzaiguke, baina ez dut uste gertuko denik. Eta tipoa, esan zigun, eskeni, greziarra naiz, eta dago, nola da, orain ez dugu horatzen nola den, yo que sé, Greziako monumento lan importante bat, ez da ateratzen. Bueno, dagoela monumentu hori, como 180 puto British Museuman. Putos británicos. Eta piratu zen, como atzerantza, en plan, hemen uzten dut, txipiroi. Hemen dago nire aletxo. Bai. Loko. Eta baina zer, zenukaten alako pestea, euskaldun pestea edo etorriz. Ez egon inor gehiago, osea, piztina osoan Zari zinetan? Ez. Ja. Belarritakoak izango ziren? Izango ziren. Beste behin, gizonezkoen belarritakoak eta... Baina, flipatzen, osea, momentu random, osea, ez da. Guai. Panteoia ez. Partenoia ez. Idearik ez. Ez dago zabat. Ezakit. Bai, eta hori, tipoa piratu zen, como atzerantza, egite, eta esate putos británicos. Bastante gracioso. Ya está, bai. Gatu ginen. Zuzen moduz, Jon? Ondo, han eta hemen, aurreko astean geratu nintzen lanean, Bilbon, ezin izan nintzen zuekin joan. Baino gustora, egia esan, eguraldi hona egin digu, denetik egin dugu, egon nintzen asteburuan gainera zuaitz etxeetan, dela zean uri parean dauden etxe batzuk, daudela zuaitzetek eskegita. Eta gustora, ondo, polita, bai, lasaitzeko eta, gero eara joan ginen. Oso ondo. Eta sekzioetako bat ekarri dut, ean gertu zitzaidan gauza batengatik. Venga. Azten naiz horrekin? Ados. Bueno, ean nengoen, eta ean normalean, arratsalde partean, eguraldi hona egiten duenean, jende ezberdina biltzen da. Ez dakizu zein aterako den, ez dakizu zein joango den herrira, eta ziriz ziren gurekin, Gernikako gazte batzuk. Bai, Joldiren ezaguna ziren, animatu ginen beraiekin zerbait hartzera, eta izan zen, eskalatzen joan zen, ze azkenan amaitu genuen, 12 pertsonako, 12 gizonezkoen kuadrilla batekin afaltzen. De puta madre. Baina, joan ziren justo paintballa egitera. Eta ni gai horietan ez nago oso jarria. Tampoco me motiva tanto paintballaren inguruko elkarrizketa batek. Paintball edo pinball? Paintball. Vale. Paintball egitera. Pintura pilota. Eta honintzen disoziatzen bastante denbora, entzuten elkarrizketa, baina hitz egin gabe, beste tipo batekin zedola beste gauza batzu da hitz egiten da, bueno, konfiantzan eukanekin hitz egiten pixkat. Eta horietako batean tipo batek esan zuen, One Piece. Eta begiak jarri zitzaizkian. Baina hasi naizela Joldirekin ikusten euskarazko. Hori da, rollo txakur batzuei hitz egin behar diezula Alemaniara zulertzeko, eta zurekin moia berdine. Rollo soldado dormido, soldado durmiente. Zaten dutela, pues berdina, eta gontzen elkarrizketa oso polit bat,
pues, pertsona ezberdinen artean, que no nos conocíamos de nada, pero ni beraiekin behintzatez, non mundu guztiak nahi zuen nirekin hitz egin One Piece-etaz. Eta da gauza bat, que me flipa mogollon, da gauza bat, pues, nahiko jarria naizela, gustu egiten duana, baina soilik japonirakoa, baizik eta niri interesatzen egona da, ze rol euki duen umeak euskara eratzeko prozesu horretan. Ze ume askok ikusi genuen One Piece euskeraz, eta izan da gure txikitako marrazki biziduna. Eta, claro, lotzen da elkarrizketa hau, esan nien narekin gazte hoi, osea, gure aineko jende horri. Gazte hoi, Bai, gure aineko ziren, 2000akoak ziren baita. Tu, eske, One Piece euskerazko kapitulu berriak dauzka, martxotik, eta ostiralero 4 ateratzen dira. Hoi komentatu dugu, bai. Komentatu dugu, eta jendeak ez daki. Eta kriston aukera, revisitatzeko One Piece, osea, berriz ikusteko One Piece euskeraz. Ez ni hori ikusi dut, noizbait, primeraren sartzean, agertzen da, One Piece atal berriak, baina ez dakit den sartu dituztuera berri primeranen, eta agertzen da, por defecto, atal berriak direla, baina dira betiko atal berdinak, baina ja, komentatu dugu hori. Bai, daude amaitzen Skypeako arkua. Eta dela arku bat fama txarra aukizuena gu gaztea ginenean, esaten zutelako aspergarria zela. Skypea. Baina momentuan aukizuen, baina gero, ni berrikusten ari naiz, euskeraz ez naiz. Ostia, gaur egungo perspektibarekin, hau izango kafetero, baina gustatzen ari zaita, behintzat emate aukera hori berriro ikusteko One Piece, iruditzen ari zaita bastante polita. Claro. Barkatu, lasai egon, esken dut ala hemen, gero ni sartuko naizela zuflarekin, bale? Lasai egon, aguantau. Bai, hemen amaitzen da One Pieceko zatia. Amaitzen da One Pieceko zatia, soilik albistearekin, norbaitek ikusten bali magaitu, eta One Piecen zalea bali mazen ikusteko. Baina, karo, nire arduratzen dagoena da, sedukia sortu behar direla umeentzako, eta zuta biok bastante anime ikusi dugu. Badago ere, One Piece, pertsona realen interesaia, dago euskeraz ere, bai? Lehengo temporalia esango nuke dagoela. Bakarrik, bigarrena ez? Bigarrena ez nago ziur. Bai, orduan pasatu naiz. Lehengo egunen ikusi nuelako, eta behintzat lehengo asteetik ez egoen, baina azpitituluak bai. Azpitituluak seguro baietz. Orduan, Vale. zutabiok bastante ditzen dugu honetaz, Betele. Izan gara frikiak, frikerietan hainbeste sartu gabe, ez gara izan super full, izan bai, mild fuerte, connoisseurs. Eta aukeratu ditut, euskal publikoarentzako, bikoiztuko nituzkeen anime ezberdinak. Objetiboki, Bai. Ekarri ditut. Lehengoa ekarri duana da, One Piecekoa jarri duzu atal berriena, lehengoa ekarri duana, izan da, aurkitzen duan karpeta, Zebok hori egitea, no? Bai, baina ez neuzkan arrazkia, baina ez ordena. Bueno. Jarri duana, izan da, zigak eta erensugeak. Eski oso hona da hori. Netflixen dagoen anime bat da, bastante fantasia guai, klasikoa, eta bastante humore onarekin da historia oso ona dauka. Netflixen dago, eta, bueno, pues, behintzat, euskaratu albalin bada, makusin ez, baina igual, Netflixeko plataforman baita nik ustut aukera hona, ez? Betxatu harko genioke izen bat. Ze joku honek jogatzen du pixkat, dragones beharrean, dragonesekin. Dragones terekin, de tragar. Ez nekien zelan itzuli euskarara. Egon ezan 10 minutuz pentsatzen, trenean entorrela, baina... Euskeraz da, zigak eta... Erenzugeak. Dietak eta erenzugeak, pentsatu dut lehen. Dietak eta erenzugeak ez da txarra. Jatunak eta erenzugeak. Bueno, jendeak jarri ezala komentariotan. Ondo. Ez da oso japonesa guapo bat, oza, ez da japonesa bat, ez dauka alako humore oso tal, da bastante pertsonaiak divertiak dira. Incisillo, ez dut honetan asko sakonduko, baina elekurtzen egon naiz duela gutxi, fantasia eta zientzia fikzioa, como bakoitzak bata como, o sea, fantasia dela super eskuindarra eta zientzia fikzioa dela super eskertiarra. Politikoki hitz egiten dugu honi buruz. Vale. El señor de los anillos eskertiarra da. Bueno. O sea, biot familia orokorrean. Vale, ulertu ez dunik. Fantasia beti gorepatzen duelako erregeak, monarkia, absolutismoa eta hori guztia.
En cambio, zientzia fikzioa espazioan beti dago errepublika bat, beti dago Rebeldeak eta... hori da. Bai. Eta arraza gutxiestuak eta... Eta gero Italian zaudela kanpamentu batzuk El Señor de los Anillos gaiarekin fascismoa bultzatzeko eta egon zela hor Meloni. Bai, Meloni hartzen duela testu sakratu gisa. Claro. Ba, que lako. Giorgia Meloni, Da un tema, Bueno, eta gainera, Peter Thiel dela teknokrata loko hori, estatu batuetakoa, omen dela superzalea, eta bere enpresa guztien izenak, El Señor de los Anillos inguruan jartzen ditu. Palantir eta konto be. Bueno, frikadak, fantasia, fascismoa. Hori da, gora zientzia fikzioa. Gora zientzia fikzioa. Bueno, hori, Dragones y mazmorras gazteleraz, Dungeon Messi japoneraz. Baina, zertaz doa. Ba, doa... Ingo resumen bat. Parti batet, osea, talde klasiko batetaz, arraza ezberdinetako jendearekin. Fantasia, beraz fascismoa da? Nik esango nuke zet, justu nuke sartuko. Baina oso harreman sano aukate daien artean, bakoitza arraza ezberdinetakoa da, bakoitza rol ezberdin bat dauka, eta dago renano bat. Osa dira, lagun talde bat, sartzen direla ziga batean, mazmorra batean, bere lagun bat salbatzeko, eta konturatzen dira, zigan dauden animali eta landare guztiak, sukaldatu aldirela eta jan aldirela. Hori da. Eta erdi sukaldaritza programa bat, erdi anime bat. Osea, anime fantastiko bat. Eta dago oso ondo. Oso ondo. Da, humorezkoa, superguapo. Baina lasei ikusteko, ez da burua jateko gauza bat, osea que oso gomendagarria. Vale, horrekin, lotuta, beste fantasiazko anime bat, baina nik uste duela, balore oso interesgarriak dituela, dela Ranking of Kings, deitu duela erregen sailkapena. Vale. Zeratik interesgarria, baloreak direlako interesgarriak, umea protagonista gormutua da, eta erregearen semea. Eta hor dabil, erregea hiltzen da, eta umea saiatzen da, boterea, osea, oso ahula da, orduan ikasten du nola aurregin bere munduari gormutua eta ahula izan da, eta historia oso polita da, errol familiar ezberdinen inguruko adibideak ematen ditu, bastante guai dago. Fantasia eta absolutismoa berriz. Bai, baina umeentzako da, baina nagusiek ere disfrutatu dezaketen anime bat. Ez dut zitzen pilo bat, oso gomendagarria da. Eta nik uste dut umeentzako ondo dagoela. Osea, nik disfrutatu heldu bezala, uste dut ume batek disfrutatu dezakela arazorik gabe, eta balore oso politak dituela barruan. Ez dut ikusi hau. Ez dut ikusi. Osea, ezagutzen dut, baina ez dut ikusi. Bai, ikusi dut, como bideotxoren bat. Klipen bat, daukala animazioa nahiko ona eta hori. Disfruton, bastante disfruton. Baina oso demorali bakarra dago. EITB egin duena orain arte. Claro. Amaitu gabekoa guakarri bikoiztu. Urrengoa. Umen zatian behiratu pixkat, orain. Erregeen zailkapenarekin, orain joango gara Cowboy Bebopera. Cowboy Bebop da klasikoetan klasiko guapoenetariko bat. Ni duela gutxi ikusi dute. Osa, txikitan gaztaetan hasi nuen ikusten, baina ez dakiz zergatik utzi nuen erditik. Eta duela gutxi berriz hasi nuen, ikusi dut osorik eta marabila. Bai, nik uste baina esartzen dela oso ondo Euskal Bikoizketan, ze anime zahar bat da, badaki klasiko bat dela, igual zaila izan daitekela lortzea honen lizentzia, baino hala ere, klasikoa euskaratzea, daukan animazio honarekin, da historia guapoekin, iruditzen zait, feten. Eta dauka, como izkera eta jerga da, nahiko alekoa, edo nahiko palabrotak sartzen dituzte. Nahiko occidental. Ikusten dut erderaz, eta sartzen dituzte, como hori esamolde asko, atxotitz asko, eta olakoak, eta horrek euskarari ondo datorrio. Bueno, planteatzen du, Space Cowboy seri bat izango balitzu zela, baina berez, bastante sci-fi da, bastante zientzia fikzioa. Ona, ezkertiarra. Espazioan bizi diren talde bat, ez daukaten ezer beraien artean, osea ez daukate zer ikusirik, baina konbibentzia bat sortzen da beraien artean, eta planetaz planeta doaz trama ezberdinekin,
Oso guapo dagoen seria bada, atal bakoitzak estilo ezberri bat dauka, kenduta atal berezi batzuk non historia jarraitzen duen edo pertsonaien berean historian sartzen diren, baino oso ona eta musika oso onarekin, oso disfrutoia. Musika oso ona dauka. Banda sonora unik, zuk ere eukingo zenuen mugikorrean. Bai. Full. Osan, ikusi baino lehen ezagutzen nuen ja eta entzun da neukan eta bai. Maravilla. Espectacular. Pata negra. Bai, pata negra. Hori da. Eta euskeraz ikusi nahiko nukeena. Bai. Eta hori, ez dela igual publikoa umeek ikusi dezaketen zerbait dela, baina nik uste dut jende heldu batentzako anime euskeraz eukiteko dela, pues igual jende askok ez duela entzun. Ez balin badago oso munduan sartuta, ez du entzun zari honetaz, eta oso okzidentala da, eta ikusten ditugu mila kontu, honen sakontasuna, baina gutxiago daukatenak, eta alare guztien zaizkigunak. Me parece? Txak. Bost, sartu dut hau, baina zuk aipatzeko. Keion. Ni hau ikusi nuen bere garaian, pues ni ez nuke itzuliko hau, Ez, bota arrazia. Osa, da nahiko generiko, osa, hauek, anime hauek, hitz egite dutenek, instituto japones batean buruz haien eguneroko bizitza, eta, osa, slice of life deitzen direnak, uste dut, joge kultura handia dela, gure hemengo kulturarekin, eta ez da oso, osa, eza identifikatzen, haiekin. Bai, maskena jartzen nuen, iruditzen zitzaialako balore ona, zelako neska talde bat, musika talde bat sortzen eskola garaian, eta iruditzen zitzaidan, pues, ume batzuentzako, zen daitekela eredu oso ona. Ikuspuntu horretatik ondo. Karo, horretatik sartu dut, Osea, ez hainbeste ez dualako ikusi. Banekin gustatu zitzaizula bere garaia, baina espaldi, osea, igual 17 urte... Bai, ni goratzen dut, ni gara jartan nengoen, komo ja pentsatzen gitarra jo nahi nuela, eta hori guztia, eta iruditu zitzaidan anime honek ez dela, osea, instrumentoi buruz hitz egiterako orduan oso fidagarria dela. Eta ondo hitz egiten duela. Osea, gogoratzen dut zegoela como txiste bat, protagonistak hori ez daki gitarra jotzen, baina bueno, sartzen da taldean, hasten da ikasten. Gitarrista gehieneko eta como que doa como sauka gitarra enchufatuta amplifikadorera, eta esaten doa como gitarra desenchufatzera lehenengo, amplifikadora enchufatu baino lehen. Eta, karo, desentxufatzen badin baduzu, estatika hartzen du petardazo espetakular bat, eta esaten dute, eta jaja, txiste anime eta hori guztia. Eta, divertigarri dago? Bai. Ez dut uste... Ez nuke itzuliko. Osa, igual besteak fantasia edo zientze fikzioa izan da, korragoak dira. Direnez, hain fantasioso, hain aldrebez, ja, hasiera batetik ez duzula, como, vale, ez zara identifikatuko horrekin. Baina honekin, ikastro baten izan da, hori. Bai. Hartzen nuen hau, iruditzen zitzaidalako, eta guk asko hitz egiten dugulako musikaren inguruan, eta iruditzen zitzaidan, ba... Horatu nahi dut hau musika podcast bat dela, Claro. Anime bat, guapo litzatekela bikoiztea, eta hartu ditut bi, Keion eta Bek. Dela bestea. Zautzen dut ere bai, baina ez dut ikusi. Eta, pues, hitz egiten dut pizkat berdinaz, igual ikuspuntu helduago batetik, eta aipatzen du, ba, nola protagonista baten grin hori musika talde bat eratzeko, eta bere abesti propioak egiteko, eta talde batean sortzeko, nahazten dira ere bai, gaztaroan euki daitezkeen, pues, buru jateetaz, eta erlazioak lagunen artean, eta ezagutzen duzun jende berria, eta nola, non geratzen den zure adiskidetasun zahar hori beste jendearekin, eta interesatzen izan, baina berdinatik, Osea, musika, kultura... Hau ez dut ikusi, baina ni buruz daukadan como ideia da ez dela inbeste institutuko bizitzan sartzen. Neskena bai, sartzen da asko institutuko bizitzan. Honek gehiago tratatzen du lokaletaz, musika lokaletaz, eta ze arrazio sortzen den lokal txiki horietako jabe eta musikarekin, eta gustatu izan bastante. Bai, hori, ni, oza, da hori pendiente daukat, eta hori seguramente ez dut ikusiko, baina, bueno, bai, sorten zait, como gustu hori. Pixka bat, ezta? Bai. Gero, zazpigarrena, sartu. Beste protagonista emakume batzuekin, ez garelako... Hau ikusi dut. Hau ikusi duzu? Ikusi dut. Dela zazpigarrena. Ez duten beste gogoratzen, baina... Eizouken, itzuli dut kendu atzaparrak eizouken.
Ez que goratu behar da, euskarazko titulu batzuk daudela oso guapo, Kartak, Sakura, Sakura. Bilatu Klabe. beharko zen olako itzulpen guapo bat. Zakin horrek egin zuen hori, baina, bueno. Bueno, Cada anime hau oso ondo dago, eta animazio oso guaia dauka, eta oso bizia da, diseinu ezberdin batekin, baino, baloreen artean sartzen da, nola, neskatalde batek nahi duen anime bat sortu, hori da, egia da, animazio lantalde bat sortu, eta bakoitza dauzka bere rolak, eta nola komplementatzen dire, eta gero bakoitzaren berezitasunak, zer dira oso protagonista xelebreak, eta iruditzen zitzen, guapo dagoela, zeda azkenean, bakoitzak egitea, hoben egin dezakena, eta elkartzea, gauza politak lortzeko. Proiektuak egitea, uste dute guapo dagoela jendeak proiektuak izatea. Bai, klaro. Bai musika taldeak, bai hori, anima bat egitea, edo dotena delakoa. Bai, eta iruditzen zitzen, balore guapoak dauzkala, eta me viene. Eta, 8. Ikusi duzu, oza, saiatu naiz ondo egiten. Oza, saiatu naiz benetan mimotik hartzen. 8. ez dut jarri. Zein, a ber? 9. eragoaz, eta azkenera, ja zuzenean. Hasi zen 8. Ez dago. Bale. Hau da nitxokoa, Oso nitxokoa. Baina berdinetik tiratzen. Oza, nuen nahi jarri bakarrik gizonezko protagonistak dauzkaten animeak. Tipa hauek joten dira Antartidara. Yes. Ez dut ikusi. Eskolako lantalde bat, erabakitze dutena, planteatuko dugu bidaia bat Antartikara joateko, eta pinguinoak ikusteko. Ikas bidaia, soloura ez Antartikara. Eta hori, pixkatere bai, beste buelta bat emateko, ez da, ikasbidaiak benetako ikasbidaia egitea, road to bookra euki ditugunak ikastolan, nola proiektuak egin daitezkeen eskola garaitik, bai guraso eta baierrikoen laguntzarekin benetan zerbait egiteko interesgarria, naifagoa da, baina, bueno, irutzen zitzaitea. Eta bizan da nire animen selekzioa, euskaratuko nituzkenak. Publiko anitz batetarako, ez bakarrik pentsatzen gizonezko anime ikustean. Eta, aparte, hau ez da inora iritsiko, baina, bueno, nire selekzio txiki bada. Horretarako gaudemen. Gure paranoiak montatzeko. Hori da. Eta animeak era batera edo bestera, ze bai 80ko generazioan, eta bai 2000ko generazioan ze lehenengoz Dragon Ball bolarekin eta gero One Pieceekin direla pixkat puntu algidak. Euskaratzearen prozesuan asko lagundu du. Euskal Herri independentista eta anime zale bat izango gara. Euskarazko animen artean, horiek igual tira gustoko izan ditugunak, baina uste dut askoz gehiago markatu dutela. Bai, Shin-chan, Doraemon, Bai, gure egunerokoaren parte izan dira, barra egin dugu beraiekin txikitatik, izan dira gure euskarazko. Hamtaro zegoen euskeraz? Hamtaro zegoen euskeraz, tío. Ni Hamtarogatik joan heldu nintzen nire gurasoen gara behin esaten, aita, ama, berdut, mestedero bat. Zero zizaten? Bai, eta zenbat iraun zizun? Urte bat. Oso ondo. Klabau. Zinion kaso putari egin. Hamtaro, hamsterrak Sakura, Hori da. Así más. Ondo. Itzegin orain arte animeaz, eta zutabiok bastante itzegin gudu, ni hasi naiz dura gutxi berriz ikusten. Haiz ikusten Jujutsu Kaisen. Oso ondo. Osa, irakurritan eukan, baina ikusita ez. Geroko kainarako. Geroko kainarako, bai. Bai. Zabaiteko gure bigarren saioa, Geroko kaina. Bu. Beste podcast bat, Nator hitz egitera futbolari buruz. Koma! Los tíos, Los tíos que se pegan los tíos en la baina, Nator hitz egitera konkretuki Kini buruz. Kini, Enrique Castro, Kini, esautzen zu? 500 kilos? Ez, vale. Joder. Tipo hau, Oviedon jaioa, eta jokatzen zuen Gijoneko Sportingen. Vale. Eta 75-76ko denboraldian petatu zuen tipo horrek. Izan zen... Onera. Ezen lehertu. Ez. Osa, denboraldiko pitxitxi izan zen, ez dakizet, baina landa ere, Gijoneko Sportingek bigarren mailara jaitsi zen. Vale. Osa, jokalari bat izan zen goleatzailerik, osa, gol gehien sartu zituen tipoa, baina landa ere, taldea jaitsi egin zen. Hostia, ze curioso. Baina, Barcelonak, Futbol Club Barcelonak esan zuen, ez tío bueno, esto le queremos. Vale. Eta eskaini zion, ez dakit zenbat 1000 peseta, ez dakit zenbat milioi peseta seguramente, tipo esan zuen, ez ez.
Ni geratzen naiz? Sportingen, Hostia. Bea, Gijón, coño. Pus Asturias. Eta, bueno, urte asko egon zen Gijonen nire jolasten, eta 80an, Barcelonak, osea, urte guzti horietan jarretu zen, como insistitzen eta guzti, eta 80an fitxatu zuten. Vale. Lehenengo denboraldi horretan, bere 6. pitxitxi saria lortu zuen, Hostia, 6. eta 4. lehenengo mailan. Ni hau gurasoekin komentatu dut, eta gurasoek ezagutzen zuten. Betiko. Eta bere Barsarekin egin zuen 2. denboraldian, 1981eko martxoak 1, hau da, 1981eko otsailak 28tik 5 egunera, o sea, 28F, por si alguien no lo recuerda, 0 pum pum, ¿vale? Kinik eta Barcelonak irabazi zuten 6-0 Herkulesen kontra. Hostia, Herkules, non geratu da, talde hori. Herkules. Alicante. Alicante geratu da, zegoen lekuan. Kinik 2 gol sartu zituen. Eta partidukitik atera, eta bi tipo pistola batekin bere kotxean baitu zuten. Ai, ba hori ateletza jolieterako duten agutxi barru Movistarren? Bai. Hostia, vale. Osa, baitu zutela, por la puta cara. Baitu zuten Kini. Asturiar batzuk izan ziren, no? Edo... Helduko gara. Vale, barkatu. Helduko gara. Bai, barkatu. Ez ziren Asturiarrek. Vale, pues hobeto. Helduko gara. Vale. Ez que hau ikusi genuen, rugby ikusten, Vale. duela pare bat aste edo 3, iragarkia. Bai. Eta pues iragarkian pues agertzen zen Kini, esto y lo otro tal, eta batean como egunkari bat, Bai. jartzen, Kini secuestrado eta gu, ¿cómo? Vale. Siguen como Wikipedia irakurtzen, ikusi genuen mobi eta esan nuen, vale, honetan sakondu behar dut. Vale. Eta, sakondu dut. Urrengo egunean, eguerdiko 3etan, La Vanguardia egunkariak dei bat jaso zuen. Tipo anonimo bat esaten, Batallón Catalano-Españoleko ordezkaria zela, eta esan zuen, Kini, como askatuko zutela, Vale. baina urrengo astean, Barsak Atletico Madrilen kontra jokatu ondoren. Vale. Cito textualmente, un equipo separatista no puede ganar la liga. O sea, el nivel... ¡Qué guapo! Vale. Risas, ze urte horretan, irabazi zuen ligak, Errealak. Baina, Barcelona, fantasia izango litzateke, orduan eskuina, eta Erreala izango litzateke, zientzia fikzioa. Orduan, laburdu geroago, nahi horretatik laburdu geroago, beste tipo batzuk, osea, egunkari berdinak dei bat jaso zuen, eta PRE talde anonimoak deitu zuen, eta esaten, ez, gu daukagu Kini, badituta, nahi ditugu 350 milioi peseta. Vale, no eskatu zuen gehiago, lehenengoak edo bigarrenak? Bigarren, osea, lehenengoak ez duen ezer eskatu. Ez duen eskatu, bale. Berak nahi zuen. Talde separatistarik ez irabazi. Aprovecha el momento eta... Me da igual el dinero. Vale. Yo quiero peña. Vale. Bueno, inork ez zuen sinetxi. Ez bata ez beste de... ¿Qué dices, colega? Apakini naiz eta... Orduan, hemendik aurrera, pues omenaldi asko, Basako kidea como super fatal, ez zuten jokatu naiz, eske Kini gabe ezin du jokatu, tal, pues partido hasi baino lehen, pues minuto de silencio... Hil da gongo balitzu ezala. Yo que sé, secuestrado. Vale, hemendik 25 egunera, 25 egun egon zen 25 egun baituta, bailtzaileak, ja, como que Barsarekin jarri zien kontaktuan eta adostu zuten, 1 milioi peseta ordaintzeak Kiniren... Hostia. Kiniren ordez. Ez dut egin aldaketa, ez dakit zenbat diren 1 milioi peseta. Idearik ez. Jon bilatzen. Eta, claro, klubak Suitzako banku baten sartu behar zuen. Ze denok dakigu, Suitzako bankuak ezin direla como rastreatu, dira como anonimoak, claro, anonimoak publikorentzako.
bankuaren Zenbat esan diazu? Zenbat? 1 milioi. 1 milioi. Bueno, 100 million pesets. 100 million pesos to... Hori. Klubak Suitzako banku batean sartu nahi zuten, sartu behar zuen dirua? Zeroa kontatzen, no? Bai, joan. Zer dira, 2 euro eta bi txikle. 6, 7, 9, milioi bat. Milioi bat. Osa, gaur milioi bat euro. Bat, tontoa naiz, joan. Vale. Jon tontoa da, jarri dugu du. Suitzako banku batean sartu behar zuten dirua. Baina, Espainia eta Suitzako 6 poliziak... milioi euro. 6 milioi euro, vale, bueno. Embarkatu. No, ezin izan. Ezin izango da milioi bat. 10 milioi jarri ditut. Jarrituko dugu. Venga. 6.000 euro. Orduan, Espainia eta Suitzako poliziek Bai. 6.000 euro. Bai. Alderik. Inderia. Albars. Orduan, Espainia eta Suitzako poliziak, pues, lan egin zuten elkarrekin, eta, pues, egin zuten, eta erako dugu norena den kontu hori. Sartu behar zuten kontu horretan. Eta, txisteren bat sartu nahi nuen, ze ustut tipoa ditzen zela, como Víctor Manuel o algo así. Abeslaia bogo. Baina, ez ekite txisteteko korritu. Baina, bueno, pues, tipoa bilatu zuten, txilotu zuten, eta zen, 26 urteko elektrizista bat. Eta tipoak esan zuen, Zaragozako autotailer batean zeukatera sartuta, eta, pues, eta zeuden beste bi konplize. Bai, atera zuten kini handik tal, no seke, askatu zuten, eta hori. Vale, kinik esan zuen, ez zuela tipoi denuntziatuko. Esan zuen, ondo tratatu zuten, eta hori. Osa, kini egon zen, 26 egun, 25 egun, tailer batean sartuko, apuro FIFA ikebab. Osa, no gara jartzen ez, baina, bueno. Baina Bartzelonak esan zuen, bai, berei, salatuko zutela, vale. Eta, porque, claro, ez zuten irabazi liga horregatik, eta daños y perjuicios, y... vale, baitzaileak kondenatu zituzten. Vale. Osa, bueno, itxoin, Bartzak, Bartzak 0, Tzeltzik. Bartzak, eskatzen zuen, 35 milioi peseta, vale. Eta 23 urte kartzelan sartzea. Hori eskatzen zuten, baina azkenean tipoei sartu zieten 10 urteko kartzela zigorra eta irabazi ordaindu bar zuten 5 milioi peseta, baina kiniri. Eta zegin zuen kinik? Zan zuen, barkatzen izkuzuet. Ez ordaindu. Qué leyenda. Kini majísimo, el tío. Hostia, pasatu zuen de puta madre. Bai, de risas, de vacaciones. Hostia. Bai, imagina tú. Ba, futbol bizitzan zaude, famosa zara. Hilabete kuadriakoekin. Garaje batean zertuta. Tipoi gero gontzen bisitak egiten. Inbeta dute, baina. Baina guapísimo, Hostia. Aurilla. Kini, Puta dita, Bai, esagutze du norbait baituko zituzkela atletikeko zenbait jokalari. Azkenengo asteburu eta gero. Baina ez dut uste zuketenik. Que va pikez, Ez dut uste dirua ez zutenik onartuko, gerora. Ja. Diru zarez. Baina hori. Pelukasekin, aurreko astean, errealak irabazita gero, eta nik zorion nuen, kalean ikustean, zenion, zorionak kopako finala batik tal. Eta gerora entzun nuen, beste bi egunez, jendea pilo bat zorion zen pelukaz, eta zenion, pelukaz, zure urte betetzea ematen du, bai. Claro, que guapo. Zondo! Nako. Ba hori. Ba, claro, nik ere ikusi nuen trailera, enuen ezagutzen historia, ez dut ikusi seria, guapísimo. Ikusi beharko dugu. Claro, Movistar pasatu da dokumental honetatik, oza, no, documental de Rafa Nadal, su primo diciendo que es puto máquina, bai. a Kiniren baiketa. Egia esan ez dut asko jarretzen Movistarrekoa. Ni ez da. Ikusteko daukat Tamayoren azkenengo dokumentala.
azkenengo telesaia, intuela etxe bizitzen prezioen inguruan, espekulazioaren inguruan. Horri, Zeu zer ikusi dut Instagram, bere nik ere bai Instagramen. ikusi dut trailerra edo laburpena, baina ikusi nahi dut osorik. Ba hori Oso izan da ondo. guztia. Barabai etxi. Baitu Pixkat dugu, barabai etxi. pixkat anime, pixkat futbola, pixkat baiketak. Bai. Segia oskatuko duzu. Kalidadezko edukia, zikeran, baino Kualite. hori beste guen batean ekarriko dugu. Jose etortzen denean, kalitatezko Aimar etortzen denean. Aimar etortzen denean, Aimar, Aimar Juan izanak, joditu digu guri, joditu gaitu. Madrileño. Aimar gogoan, Hori, gu bagoaz. Bigarren podcasta egitera, ezta? Geroko kainak. Geroko koinak. Geroko kainak. Vale, pues. Ez den putak. Agur.